Badugu Bohrrek proposaturiko kuantizazioa, elektroien orbiten momentu angeluarra h barraren anizkoitza dela, eta orduan ikusi behar dugu zein den kuantizazio horrek jartzen dituen ondorioak beste magnitude batzuetan. Bueno, horretarako Bohrrek egin zuena zen hartu egon daitezken atomo simplena, hau da, elektroi bakarreko atomoak, eta hori bai nukleoan karga diferenteak egon daitezke. Horiek dira atomo hidrogenoideak. Horiek dira adibidez, kasurik simplena hidrogenoa dugu, non kasu honetan nukleon daukagun karga protoi bat bakarra dugunez, berari dagokion zenbakia atomikoa batekoa dugu. Beste atomo hidrogenoide bat helio baina aldi bat ionizatuta, hau da, elektroi bat kenduta, ze helio atomoak bi elektroi ditu, baina helio atomoari elektroi bat kentzen badiogu, orduan elektro bakar bat egin geratzen da, hori bai nukleoan badaukagu bi protoi, beraz, berai dagokion zenbaki atomikoa bikoa izango litzateke, edo litioa bi aldiz ionizatuta, litioak 3 elektroi ditu, baina bi elektroi kentzen baditiogu, orduan elektroi bakar batekin geratzen da. Eta litioren kasuan dagokion zenbaki atomikoa, 3koa izango litzateke. Orduan, kasu honetan, atomo hidrogenoiden kasuan, kasu simplea dugu, zenean elektroi bat bakarra dugu, eta beste karga guztiak nukleoak ditugu. Beraz, azken finean, efektiboki bi gorputzen problema aztertzen dugu. Orduan, gure Bohrren ereduaren irudi honetan daukagu elektroia nukleoaren inguruan biraka dabilena, eta berari dagokion, hori bai kontutan hartu behar dugu, horren eragina, berari dagokion momentu angeluarra kuantizatuta dagoela h barraren anizkoitza. Badakigu, zein den elektroia eta nukleo arteko elkarrekintza, hau da, indarra, hori dugu indar kulonbiarra, eta kuantizazio hau kontutan hartuta, ondoren dana mekanika klasikoa kontsiatzuko dugu. Hori dela eta orduan hementxe egiten den azterpena erdi klasikoa dala kontsiatzen da. Ze alde batetik kontutan hartzen dugu, hementxe dagoen hipotesia nolabait mundu klasikotik at dagoena, ze hau ezin da ulergarria, izatez zekiten zein zen honen jatorria, bakarrik zen hipotesi bat, eta hau kontutan hartu, eta gero hortik aurrera dana klasikoki, azterpen klasiko egin zuen. Orduan, bi puntu dira kontutan hartuko ditugunak, alde batetik da Bohrren kuantizazioa, da momentu angeluarra, eta momentu angeluarra ibilbide zirkular bat dugunean, abiadura eta posizio vektorea elkarrekiko perpendikularrak direnez, ordan oso simpleak geratzen zaigu, da momentu lineala m bider v bider erradioa, ibilbide honen zirkunferentziaren erradioa. Hori da berdin h barraren anizkoitza. Hori alde batetik, eta gero bestaldetik daukagu Newtonen bigarren legea. Eta Newtonen bigarren legea dionez da, indarra da berdin masa bider azelerazioa, daukagun ibilbide honetan elektroik duen energia kontsebatzen denez bere abiaduraren modulua kontsebatuko da, baina badago indarren bat, beraz, indar hori izango da, edo indar horrek sortzen duen azelerazio normala dugu. Orduan, indar horren adierazpena ezagutzen dugu, hori da Coulomben indarra, bat biren zati lau pi epsilon azpi 0, bi karren arteko biderkaguraz, eta ekarratu, zati errekarratu, hori da berdin masa bider azelazio normal. Eta azelazio normala dugu, v karratu zati r. Orduan, bi ekuazio hauek dira landu behar ditugunak, eta zertarako, bi ekuazio horietatik, bi ekuazio horiek azken finean, ditu bi ez ezagunak. Eta bi ez ezagunak dira, alde batetik abiadura eta erradioa. Bietan agertzen dena, abiadura eta erradioa. Beste guztiak dira konstanteak. Beraz, bi ekuazio ditugu, bi ez ezagunak, orduan zuzenean askatu ditzakegu, hemetik abiadura ateratzeko, eta atera dezakegu alde batetik abiadura eta erradioak duen adierazpena. Zer esanik ez, hementxe dagoen n zenbaki hauen funtzioan ditugunak. Adibidez, ikusten dugu nola, n berdin baterako erradio txikiena dugula, eta n handituz, erradioa handiagotzen joango zaigula. Beraz, erradio diskretu batzuk, orbita diskretu batzuk izango ditugu,
erradio txikiena n berdin bati dagokio, urrengoa n berdin bi, urrengoa n berdin iru, urrengoa n berdin lau, eta bar. Interesantea da, honi zenbakiak jartzeko, ordezkatzea hementxe agertzen diren konstanteekin, eta esate baterako, z baterako egiten badugu, hementxe agertzen den guzti honi izatez izen bat emoten zaio, hau da A'0 izena A'0rekin adierazten da, eta hause da, bauka izen bat ere, da borren erradioa deitzen da. Eta zenbakia jartzen baditugu, honen magnitu ordena jakiteko, borren erradioa da berdin 0,529 Armstrong, oso ezaguna dana, eta buruan eduki behar dugune. Izatez, borren erradioa izango litzateke n berdin baterako hidrogenoari dagokion erradioa izango litzateke. Eta honek ematen du nolabait, hidrogeno atomoak duen tamaina ematen du. Beraz, borren erradioen funtzioan, atomo hidrogenoide bat badugu, orduan erradio diferenteen adierazpena, beraz, hementxe jarriko dugu n-erekin aldatzen denez, jarriko dugu azpindize bat, erradio hori jarriko dugu azpindize bat. Orduan, borren erradioen funtzioan, daukaguna da borren erradioa, zati z, zenbat eta z handiago izan, orduan elkarrekintza elektroia eta nukleo arteko elkarrekintza handiago izango da, beraz, erradio txikitu egiten da, beraz, entzuzkoa da holan izatea, bider n karratu dugu. Beraz, hause dugu erradio alde batetik. Eta gero bestaldetik, abiadurekin antzeko gauza bat egiten badugu, eta hementxe zenbakia jarriko ditugu, adibidez aztertu nahi badugu zein den, z berdin bati, dagokion n berdin bati, dagokion abiadura, elektroien abiadura, beraz, hementxe guzti honen abiadura, izatez, hori izango litzateke hidrogeno atomoan, n berdin bati dagokion abiadura izango litzateke, deituko diogu V'0, eta V'0 horren balioa, zenbakiekin edo konstante hauekin ordezkatzen badugu, ateratzen dena da 2,2 bider 10/6 metro segunduko. Ordan, ikusten duzuenez, alde batetik itzelesko abiadura, baina gero bestaldetik da interesantea ikustea nola argiaren abiadura zati 100 dugula, gutxi gora bera, beraz, nahiko ziur gaude, hurbilketa ez erlatibista erabiltzean ez dugu behar hurbilketa erlatibistarik, naiz eta abiadura nahiko handia izan. Orduan, interesantea da gero ere ikustea zein den abiaduraren eragina, abiaduraren eragina n-ek duen eragina, eta n handiagotzerakoan ikusten dugu nola abiadura txikiagotzen dela. Orduan beraz, badaukagu erradioak eta abiaduraren balioak orbita diferentetan duten balioak, eta bi balio hauekin orduan beste urratza baten bat dezakegu, eta azter dezakegu zein den elektroiak eduki ditzaken energiak. Eta elektroiek orbita horietan n-erekin zehazten diren orbita horietan elektroiek duen energiak, alde batetik energia zinetikoa eta energia potentziala. Orduan, kasu honetan abiaduraren adierazpenarekin ordezkatzen badugu, eta hementxe agertzen den R-rekin, R-en adierazpenekin ordezkatzen badugu bestaldetik, orduan, geratzen zaigun adierazpena hause dugu. Hause oso erabilgarria dugun adierazpena. Honek markatzen du n-ren funtzioan orbita diferentei dagozkien energiak. Ikusten duzu nola energia horiek negatiboak direla, logikoa dana, ze elektroia lotuta dagoelako, nukleoan lotuta dagoelako, orduan energiak negatiboak dira, elektroia askatzerakoan, izango luken energia minimoa 0 izango litzateke, orduan elektroiek orbitetan duen energiak, hauetxek ditugu, n-ren funtzioan, zer esanik ez, n hori, esan dezakegu dela, gure zenbaki kuantikoa, n horrek markatzen du elektroia ze orbitan dagoen, eta elektro horri, ze energia dagokion, hau izango luko. Adibidez, ikusten duzuen nola, n zenbait eta handiago izan, orduan energiaren balio absolutua, gero eta txikiagoa dela, zerora hurbiltzen dela, eta energirik bajuena, dala n berdin bati dagokiona, hau da zentrutik hurbilen dagoen elektroi dagokiona.
Berriro honi zenbaki batzuk jartzearren, interesantea aztertzea adibidez, hementxe guzti hauetan ordezkatzen badugu eta hementxe agertzen diren guzti zenbaki konstante hauekin ordezkatzen badugu, orduan guzti hause jar dezakegu bestera baten adierazita da -13,6 bider z karratu, zati n karratu, emekoa, elektroibolt. Beraz, elektroiboltetan adierazita, hau da energien adierazpena. Oso interesantea da, ze era honetan adibidez, azter dezakegu eta kontutan hartu duzu, hidrogenoaren kasuan, no, z berdin bat dugun, oinarrizko egoerari, hau da, n berdin bati, dagokion energi horri dagokion hidrogenoaren kasuan, energi horri dagokion elektroia, beraz, n berdin bat egoeran dagoenean, hidrogenoaren kasuan dagokion energia da -13,6 elektroibolt. Gero, elektroia n berdin bi egoeran badago, eta berriro hidrogenoaren kasuan, z berdin bat dugun, elektro horrek izango duen energia, da -13,6 zati lau. Beraz, hori da, -3,4 elektroibolt. Eta horrela atera genezaken, horrela jarraitu genezaken, eta atera genezaken, hidrogenoen kasuan, maila orbita diferentei dagozkien energiak. Oso interesantea da, nire ustez oso erabilgarria, da eukitzea, agertzen diren maila diferenteen energien magnitude ordenak, buruan eukitzea magnitude orden horiek. Ze horrek posible egiten dizu, gero azterpenak egitea, ondorioak ateratzea, eta Orduan, ikusi dugu, beraz, eta behin, zeintzuk izan diren, borren kuantizazioak dituen ondorioak, alde batetik daukagu abiadura ezin dela edozein bat, kuantizatuta dagoela, orbiten erradioak ere kuantizatuta daudela, nolabait batzu bakarrik direlako posibleak, eta horrekin batera, baita elektroiak ukitzaken energiak ere kuantizatuta daudela, eta adierazpenak lortu ditzakegu. Hurrengo urratsa da, esperimentalki hortxe dauden gauza batzuk, atomoekin lotutako gauza batzuk, azaldu alizatea hementxe lortutako ondorioekin. Eta zer da buruan daukadana? Da atomoen espektroak ulertu alizatea, elektroiak, atomo horretan elektroiak daukaten energia hauek, lortutako energia hauek erabiliz.